Hau ilargia da, hau argiaren abiaduran bidaiatzea, eta oso gizon argia. Zergatik diogun hori? Ba argi eta garbi esan da orain Euskaltelen argia eskaintzea erabaki dugulako. Baina ez bakarrik argiaren familiari. Guztioi! Bueno, eta argiaz gain beste gauza bat dakarkizugu. Ze gauza? Bagasa. Argi hor. Bai, energia 100% berdea eta gure lurraldean eragina duena. Argia eta gasa, Mari Tomasa. Eta ze izango da hurrengoa? Oraindik ez dakigu, baina dagoeneko pentsatzen ari gara. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Espainiako fiskaltzak helegite bat aurkeztu berri du Madrilgo 51. zenbakiko auzitegiaren aurka Espainiako gobernuko presidente Pedro Sánchezen emazte Begoña Gomezi zigor auzibide bat irekitzagatik eta kasua artxibatzeko eskatu du. Fiskaltzak Madrilgo probintziako auzitegian aurkeztu du helegitea argudiatuta oinarririk gabekoa eta faltsua dela Manos Limpias talde ultraeskuindarrak Gomezen aurkaz jarritako salaketa. Hain justu talde ultraeskuindarrak berak aitortu du goizaldean posible dela Gomezen aurkako salaketa oinarririk gabekoa izatea. Are gehiago, Manos Limpiasekoek esan dute balitekeela akusazioa hedabideetan zabaldutako fake newsetan oinarritu izana. Artikulu horiek lotura zuten Koldo kasuarekin. Iñigo Urkulluk uste du egoera guztiz ezoikoa dela eta zuhurtzia eskatu du. Zuhur eta zentzudunena dela oraingoz behintzat bere erabakiari itxagotea, zain egotea eta orduan egin beharreko ebaluaketa. Nik uste dut egoera kezkagarria dela eta seriotasuna behar dugula gure azalpenak ematerakoan eta iritziak ematerakoan. Euskalgintzaren Kontseiluak eta Eibarko eta Kitxo elkarteak iharduki dute Donostiako auzitegiak apirilaren 19an Eibarko udalaren aurka hartutako erabakiari buruz. Euskararen normalizazioaren eta herritarren hizkuntza eskubideen aurkako oldarraldi judizialean kokatu dute sententzia. Izan ere, auzitegiak erabaki zuen Eibarren 30 urtez lan egin duen udaltzain batek ez duela euskara ikasi beharko finko izateko. Ostegun goiz honetan Iruñeko Alde Zaharrean eta EH Bilduko egoitzan pintada faxistak agertu dira. Alde Zaharrean Arriba Espainia eta Viva Cristo Rey margoketak agertu dira eta EH Bilduren egoitzan Joseba Siron alkatearen aurkako irainak besteak beste. Portugalgo krabelinen iraultzak mende erdi bete du. O povo é quem mais ordena. À sombra de uma azinheira que já não sabia a idade, jurei ter por companheira Grândola a tua vontade, grândola a tua vontade. Jurei ter por companheira à sombra de uma azinheira que já não sabia a idade. Arratsaldeon guztioi, Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuak iragarri du bere agenda publikoa bertan bera utziko duela datozen egunotan exekutiboaren buru jarraitu behar ote duen aztertzeko Begoña Gomez emaztea ikertzen ari direla jakin ondoren. Azken berrien arabera, irekitako ikerketa artxibatzeko eskatu du Madrilgo probintzia fiskaltzak.
Eta horrek pixka bat agerian jartzen du, zeinen eskutan gauden, eta horrek krisi politiko bat nolabait ere eragin du, eta ikusiko, nik ez nuke espekulatuko, ikusiko dugu zer erabaki hartzen duen. Euskal Herrira begira hizkuntza eskubideen alorrean badugu berririk, adi. Donostia defendatuz koordinakundea hiriko hainbat gizarte mugimenduk eta bizilagun elkartek osatzen dute eta bulebarra herritarron plaza bilakatuko dute larun batean. Donostiako egungo hiri eredua gutxiengo baten onurara bideratua dagoela salatu dute. Egungo hiri eredua gutxiengo baten onurara bideratuta dago. Gehiengoaren bizi baldintzak baztertuta geratzen diren sektore pribilegiatuenen mesedetan. Espekulazio, turismo eta luxuzko negozioen aldeko udal gobernuaren erabakiak bata bestearen atzetik hartzen dira. Hiria turistifikazio prozesu basatian sartu, etxe bizitza larrialdea areagotu. Bizilagunak auzotatik kanporatu, ondare arkitektonikoa eta naturala suntsitu, berdeguneak murriztu, merkataritza txikia galdu eta hiriko sare soziokulturalari eragiten dio bitartean. Gipuzkoan jarraituz, Gipuzkoako Foru Aldundiak aurtengo dirulaguntzen deialdia onartu du eta 3,3 milioi baino gehiago bideratuko dira basoak mantendu eta hobetzeko laguntzetara. Gipuzkoako batzar nagusitan egiten ari diren basogintzari eta basopolitikari buruzko ponentzian 3. agerraldia egin dute. Uztailera bitarte basogintzaren sektore ezagutzen duten 35 adituek beren ikuspegi aurkeztuko dute. Egungo basoen eta basogintzaren egoera zehatza ezagutzeko eta etorkizunean basogintzatik espero den aztertzeko helburuarekin. Oraingo honetan baso biziak plataforma izan da gonbidatua. Basogintza ere aldatu beharra dagoela aldarrikatu du. Plataformatik ikusten dute autokritika falta nabarmena politika industrialaren aldetik. Izan ere zuhaitz landaketak produkzio konkretu batzui bideratuta egiten diren landaketa monoespezifikoa direla diote. Adine eta espezie bereko zuhaitza landatzen direla eta horri ezintzaiola basoa deitu. Ildo horretan baso autoktonoak lehenestea funtsezkoa dela diote gizartaren osasunaren mesederako, zerbitzu ekosistemikoen bermea direlako eta klima aldaketarekiko erresilenteagoak direlako. Bestalde basogintzan monopolio publiko zin pribatuak debekatzearen alde egindu basobiziak plataformak etakin pribatu ekonomiko batzuekin ezin dela justifikatu azalduz. Bide batez Edu Zabala Garagartza basobiziak plataformako kideak esan du ez dagoela eredu ekonomiko bakarrik. Ezin dugu esan eredu ekonomiko bakarra dagoenik. Guk esaten duguna da ezin dela izan bakarrik eredua egurrari begira dagoena, soilik. Eta behar dugula, hemen azaldu dudan bezala, beste eredu batzuk, indarrean daudenak beste leku batzuetan, gehigarri moduan ere planteatzea, kolektiboari, lur jabei, eta esatea badaude
beste irtenbide batzuk posibliak ere. Egungo basogintzari egin dion beste proposamen bat izan da basogintza ez industrialari edo naturatik hurbilago dagoen basogintzari diru laguntzak handitza kostua kontuan hartuta. Ostera monolaborantzarekin eta arraseko muzketarekin jarraitu nahi dutenei zerga ekologikoa ezartzea proposatu du, ekoizpen industrial horrek sortzen dituen kalte ugari aurre egiteko. Etorkizuneko ekimen eta jaiei dagokionez, Hernanira goaz, badator bizipoza jaia larun batean izango da egitasmoaren festa handia. Bizipoza jaia egingo dute datorren larun batean Hernanin. Bizipoza elkartea osatzen duten 35 elkarteak izango dira jaiaren protagonistak. Azkenean guk nahi duguna da jaian protagonismo elkartei eman, gure herriko plazere elkartei eskaini eta erdigunean beraiek jarri. Bisibilizazio ariketa bada, bozgorailu bat gara bizipozatik edo saiatzen gara behintzat, eta bozgorailu hori eskaini nahi diegu elkarte. Askotariko ekitaldiak antolatu dituzte herriko hainbat eragileren artean, eta tailerrak, jolasak, dantza emanaldiak, zapotxin, porrotx eta manimototxen irri, kantu eta dantza emanaldia, eta bizipoza elkarteko kideei egindako eskertza eta aitortza ekitaldia izango dira besteak beste. Ez da bizipozaren jaia bakarrik eta aipatu dizudan bezala ere Hernaniko eragilei deialdia egin zaie, zenbait bilera egin ditugu. Azkenean Hernaniarrok ere gure jai bezala hartu dugula iruditzen zait, eta bai bizipozaren aldetik eta bai Hernaniarren aldetik egitarau potola osatu da. Zein hizkuntza zerbitzua ere eukiko dugula eta gor komunitateen familiak ere gonbidatuta daudela eta beraien lekua ere eukiko dutela. Elkarteen bozgoragailua izango da jaia. Beren errealitatea ikusarazteko eguna. Denona eta denontzat beharko lukeen Euskal Herri inklusiboa eraikitze bidean. Abian da noka ekoizpena emakume zuzendari eta ekoizle berriei film luzeen proiektuen azken fasean laguntzen dien programa. Zine Euskadik sustatu eta koordinatutako ekimena da Tabakaleraren laguntzarekin. Programaz hitz egiteko Jone Feijo marketing eta komunikazio arduraduna eta Mar Izquierdo koordinatzailea ditugu. Pantaiaren beste aldean ongi etorri. Kaixo. Kaixo, mila esker. Konta iguzuen, ondik sortu zuen egitasmoa? Bueno, berez egitasmoa indela 4 urte izan zen. 2018an, 19an. Hori da, indela 5 urte. Noka mentorinekin hasi zana, lehenengo noka, horrela ditzen dugu guk, eta hortik hasi izan dana, benetan. Bai, erain arte noka mentorin bakarrik egiten zen, Zine Euskadin jaio zen eta gero Tabakalera pasa zen, eta noka mentorinen laguntzen dute bakarrik gidoilariak edo zuzendariak, gidoia sustatzen da. Eta guk ikusi genuen egia dela filmak ekoiztea ez dela inerresa eta laguntza berdela eta ekoizle berriak ez daudela, orduan bigarren zati bat eraiki dugu, orduan noka mentorin eta gero noka ekoizpena dauka, da zentzua daukan urrengo pausua, zeren gidoia osatuta eduki behar dezu, noka ekoizpenera etortzeko, eta gidoia osatu batekin bikoteka, bai zuzendaria eta bai ekoizlea, laguntzen dugu 7 hilabetez, hori gidoia hobetzeko moduluak daude, eta gidoia ekoizteko moduluak zure lehenengo desglosea, zure lehenengo aurrekontua, hori egiten dugu. Emakumeek sortutako proiektua da hau, ezta? Okerez banabil. Emakume eta zinemagile izatea zaila da gaur egun? Bueno, gaur egun eta beti, ez? Guk ikusten duguna da pixkanaka emakumeak merkatuetan daudela, emakume ziginegile gehiago daudela, baina handiokan lana falta dela. Proiektu honen bitartez... Bai, barkatu, jarraitu. Datuen arabera ikasten, kopuruaia berdina da emakumeak eta gizonak, lehenengo lanetan edo berretan baitare, baina gero emakume kopurua jeisten da, nabari gaina. Nabarmen dauka kopuru horiek. Hau kontuan izanik, proiektu honen bitartez, zer eskainiko diozue zinegile emakumei? Bueno, formakuntza plan bat, alde batetik gidoilarientzat, zuzendarientzat, eta ad hoc ere bai formakuntza ekoizleentzat.
ingo dutena da proiektu batentzako, film batentzako, gidoi zuzendariari emango diegu tresna batzuk bera jakiteko ekoizpena sartzen denean nolakoa izan behar den bere gidoia, eta egingo duguna ekoizlearekin da berak ulertzea nola pentsatzen duen zuzendari batek. Hilabetero modulo bat egingo dugu, programa bukatu arte, eta hori, ekoizpen zatia da naturalki nola jokatu beharko lukete beraiek proiektu bat aurrez aurre eukiz gero, eta gidoiaren aldean itxoin dugu proiektuak euki arte, eta behin proiektuak eukita jarri ditugu mentoretzak adok hori genek esan duen bezala proiektu horiek laguntzeko. Esan bezala, programaren lehen hartu emana, apirilaren 12an egin zenuten Bilboko Artxibo Historikoan. Nork hartu zuen parte, zeintzuk dira hautatuak izan diren proiektuak, eta zer da lehen hartu eman honetan egin zenutena? Proiektu hautatuak izan dira La Koreana, Joana Moiarena, eta Canción Animal Nerea Castrorena. Nerearen kasuan nerea ezakan ekoiztetxerik berarekin, orduan ipini diogu Gador Kamatxorekin, eta Joana Basekan bera ekoizle bat, orduan etorri da Paloma Hernández. Izena ematerakoan posible zen bikoteka etortzia, edo zuzendari bat izan, eta ekoizle gabe egotia, orduan guk egiten genuen match hori beraientzat. Eta gero daude, etorri zen mentoreak, baita ere mentoreak bikoteka daude, orduan Nerearen kasuan dauka Estibaliz Urresola, zuzendari eta gidoilare mentoretzak emateko oroar, eta dauka Alba Sotorra ekoizpen mentore bezala. Eta beste proiektua dauka Sara de la Fuente, ekoizpen mentore bezala, eta Rocío Mesa gidoi eta zuzendari mentore bezala. Hoiek laurak dira mentoreak programa osoan zehar, eta gero hilabetero bi etorriko dira gidoi modulua eta ekoizpen modulua emateko hilabetero ezberdinak izango dira. Baina lau hauek daude prozesu osoan zehar, beraiek laguntzeko, dudak erantzuteko, eta prest beraientzat. Tutoretzaen antzera egingo zu orduan lan ezta. Nola baloratuko zenukete oraingo hartu eman hau? Ondo doa programa, jende askok hartu du parte? Jaso ditugun proiektuak 8 izan dira, azkenian ez da erreza gidoi bat bukatuta izatea, eta hori ere gure lehenengo urtea izan dela, noka ekoizpenaren lehenengo urtea izan da, eta hori ere azkenian programa ez baldin bada ezagutzen, jende asko apuntatzea ere oso zaila da. Baina, guk ez dugu urtez urtero jungo dela deialdia ere handitzen, jende ezagutuko du, eta espero dugu aurrengo urteetan ere jende gehiago apuntatzea. Baina oso pozik gaude, ala ere. Eta proiektuen maila oso altua izan da, zaila izan da epai mailaren lana, eta lehenengo modulu hori superpozik zen azkenean, ekoizpen zatia adibidez ez ezaguna zen, ia guztientzat. Orduan, jaso dugun feedbacka beraien da super onogarria izan dela ekoizpen zati hori entzutia, eta hori zati hori inork ez duela inoiz asaltzen. Orduan, probetxagarria izan zela. Zuen berri gehiagoren zain izango gara, esker mila bikote, noka ekoizpenaren ondik norakoak aurkeztearren, laster izango gara ziurrenik. Eskerrik asko. Eskerriko zuei, mi esker. Gero arte. Ikusentzunezkoekin aurrera egingo dugu, asterolez pantailaren beste aldean dugu Gaizka Izagirre euskarazko ikusentzunezkoen berriekin. Kaixo Gaizka? Kaixo, hemen gatoz berriro ere euskarazko estreinaldi nabarmenak aipatzera. Netflixen Rebel Moon filmaren bigarren zatia iritsi da, orbainak uzten dituena azpi izen burupean. Zack Snyder zinegile ezagunak zuzendua, bere hitzetan, Akira Kurosawaren eta Star Warsen filmetan inspiratua. Errebeldeak amalurreko indar gupidaben aurka borrokatzeko prestatuko dira, lotura hautsi ezinak eratu, heroi berriak sortu eta kondairak jaiotzen diren bitartean. Netflixetik mugitu gabe, Henry Sugarren istorio zoragarria.
Wes Anderson estatu batuar zinema zuzendariaren fantasiazko film laburra da, gizon aberats baten inguruko istorioa da, begiak erabili gabe ikus dezakeen guru baten urratsei jarraituz, apustuetan iruzur egin ahal izateko gaitasun hori menderatu nahi duen gizonarena. Henry Sugarren rola jokatuz, Benedict Cumberbatch aktore bikaina topatuko duzu. Prime Video plataforman aldiz, Spencer filma, Pablo Larrainek zuzendua, eta Kristen Stewart protagonista duena, Lady Dick, Charles Princearekin zuen harremana etetea erabaki zuen, eta beste bide bat hartzea. Filmak kontatzen du nolakoak izan ziren Sandringham House etxean igaro zituen azken gabonetako oporraldi horietako 3 egun. Primeranen liburuei eta emakumei kantatzen diet Maria Elorza zinegilearena, Donostiako zinemaldian estrenatu zuten, eta hainbat emakumeek liburuekin duten harremana kontatzen du Elortzak bere lehen film luzean. Beste zeinaldi garrantzitsu bat, kasu honetan Makusi iritsiko da, haur eta gaztetxoentzako euskerazko lehen ekosistema digitala, ETBren eskutik. Ekosistema honek 2 zutabe nagusi ditu, plataforma digitala eta kluba. Haurrentzako euskerazko lehen plataforma digitalak adinaren arabera sailkatutako euskarazko marrazki bizidunak, telesailak eta filmak eskainiko ditu. 3 saio propio ere izango ditu, Potx eta Lotx, Kalaxka eta Power Up, eta gainera eduki zarragoak ere berreskuratuko dituzte. Amobinable pelikula adibidez euskaraz bikoiztu dute, Potxokien atalak topatuko dituzue, eta Conan detektibearen anime mitikoaren atalak ere ikusgai egongo dira. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Bertsolaritzan gaur hasi da Gipuzkoako bertso txapelketaren sailkapen fasea. Bueltan da Gipuzkoako bertso txapelketa, sailkapen fasea apirilaren 25ean hasiko da. Eskoriatzan ekingo diote, eta ekainaren 2 artean 20 saio jokatuko dira 2 itzulitan. Aurtengo edizioak berezitasun ugari dakartza, batetik bere iraupena, hilabete eta erdi pasatxo iraungo du 20 saio jokatuko baitira. Saioak bikoitzak izango dira lehen itzuliko lehena eta azkena izan ezik. Lehen itzulian 12 saio izango dira, ostegun eta ostiraletan, bigarrenean aldiz 8, larunbat eta igandeetan. Baina bere egitura ez da berritasun bakarra, txapelketaren forma bera ere aldatu baita. Ariketetan berritasunak daude, eta horien lanketaren atzean egonda bertsogintza batzordea talde antolatzailearen baitan. Eta guzti aurrera eramateko ezinbestekoa dira bertsolariak, antolatzaileak, gaia-hartzaileak, epaiak eta oro har bertsozaleak, eta nola ez bertso eskolak. Hain zuzen ere aurtengo irudia eta mezua hildo horretatik diseinatu dituzte. Unai Gaztelumendiren irudiak bertso eskoletako lehen belaunaldi inguruko irudiak dakartza, behean uztapide duela. Zuri beltzeko argazki horretatik gaur eguneko bertso unibertsora heltzeko ezinbesteko pausoa izan dira bertso eskolak, eta hori irudikatu nahi duain zuzen ere Gaztelumendiren irudiak. Horri lotuta txapelketaren beste berritasunetako bada saio bakoitzaren ostean afari merienda antolatuko dutela tokien tokiko bertso eskolek. Keinu horiain justu aurtengo txapelketaren mezuarekin badator, bertso eskolak erdigunen jartzen baititu, eta bertsoaren unibertsoa zabaltzen baitu. Atzera begira jarriz 2019an jokatu zen azkenekoz Gipuzkoako bertsolari txapelketa, eta Beñat Gaztelumendik eraman zuen txapela, buruz burukoan agin labururekin aritu ostean. Bertso eskola bukatzean, norregoten zen gure zai, gaixo geundenean nortzen, mindena goxatzeko gai. Irisarri herriak hartu du Hernandorena sariketako lehen kanporaketa. Sariketa hitz egiteko gurekin dugu Hortzi Duarte bertsularien lagunak elkarteko sustapen arduraduna. Kaixo Hortzi? Atxaldeon bai. Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Zuberoan kokatzen den sariketa da Hernandorena. Non du jatorria? Nor zen Teodoro Hernandorena? Hernandorena Zizurkiren sortu zen, baina Hego Euskal Herrian politika gintzan asko ibili ondoren, Agirre lehendakariaren ondoan eta Teresforo Montzonen ondoan, Ipar Euskal Herrira etorri zen, eta hemen bereziki kulturgintzan aritu zen, eta hain kutxuna zuen bertsolaritza sustatzen, ez? Erraten da, berak deskubritu zituela Salvador eta Makin, ez dakit deskubritu zituen, baina hasteko bere bidez edo bere esker ibili ziren plazetan, edo egin zuten plazarako jauzia eta gero Euskal Herriko plazetan ibili ziren, ez? Eta hori da sariketa honen xedea,
bertsolariei plazarako jauzia, bertsolari gaztei plazarako jauzia ematen laguntzea, eta jendeak ezagutu ditzan, ez? Gero gibeletik ere badira beste helburu batzuk, hau da adibidez, Ipar Euskal Herriko eta Euskal Herriko bertsolariak elkar ezagutza egin dezaten, naiz eta gaur egun gure egiturek ahalbidetzen duten lehenago ere elkar ezagutzea, eskolartekoekin, bertsu udalekuekin eta abarrekin. Beraz, jatorriarekin zerikusirik badu sariketaren helburuak, ezta? Hori da. Helburua da bertsolariak ezagutaraztea, beraien burua ezagutaraztea, taularako jauzia ematen ere laguntzea, hemen ibiltzen ditugu bertso eskoletan, saiotxoak egiten dituzte batzuetan, lehen salto handia eskolartekoa da, baina gero salto edo jauzi biziki handia da taula handira, ez? Eta orduan, adibidez txapelketara, silaba batera edo beste. Eta orduan, beste eskaloi bat, ez? Horien artean suposatzen du olako sariketa batek. Erronka handia izan ohi da bertsolari gaztentzat Euskal Herriko plazetara ateratzea? Bai, erronka handia izan daiteke, hori da gure lana azken finean, ez? Guk prestatzen ditugu bertsolariak, egiten dugu lan bat gazte direnetik, baina gero lagundu behar ditugu, ez da berdina lagunen aintzinean kantatzea, edo 10 pertsona eta batean, txapelketa batean adibidez, hori baitugu eredu gaur egun, ez dakit, 200, 300 pertsonaren aintzinean kantatzea, eta abar. Eta gero ere, Euskal Herrian kanta dezaten ezagunak izan behar dira. Jendeak ezagutu behar ditu, beraien bertsokeraren plazerra izan behar dute, eta abar, orduan, Euskal Herrirako jauzi hori importantea da. Hasieran esan bezala, Irisarriko gure doia ostatuan izan da lehen saioa. Nola baloratuko zenuke lehen saio hau? Irisarriko saioa, saio polita izan zen, gora bera batzuekin, lotua da adinarekin, sarikabeta bat izatearekin ere, badu bere zera, ez? Kantatzea epaitua zaren egoera batean. Beti erraten dugu askotan jendez gehiago izatea nahiko genukeela, baina sariketa hau ere bai lagun arteko giroan izatea bilatzen dugu, eta hori lortu genuen, ez? Zera Irisarriko gure doia, ostatu edo taberna txikia da, eta giro gozoan joan zen, eta oraingoz gutxienez balorazio ona egiten dugu. Aira aizpurua suertatu zen garaile Irisarrin, beraz, zuzenean sailkatu da maiatzak 11an senperen jokatuko den finalerako, baina finalaren aurretik, hala ere, beste kanporaketa bat egingo da Hendaian larunbat honetan. Nork hartuko du parte? Bai, aira aizpurua sailkatu zen finalera, eta ondoko saioa Hendaian larunbat honetan izango den saioan, Irantzu Idoate, Izaro Bilbao, June Diaz, Maili Aiestaran, Ibai Lekuona eta Jon Mendiluze arituko dira. Eta finala, maiatzaren 11an, Herriurratx bezperan, senpereko larraldean izango da. Zenbat bertsolari izango dira finalean? Bai, maiatzaren 11an, Herriurratx bezperan, egia da, hor konzentratzuko dela egun horietan, hemengo kulturaren parte handi bat, eta orain dela 2 urte horrein genuen eta funtzionatu zuen, eta oraingoan ere nahiko genuke hala izatea. Orduan, larraldean izanen da, gure egoitzan, 6 bertsolari izanen dira bertan, sailkatuko direnak, hau da, 2 saioetako lehenak, eta gero puntuaketaren arabera sailkatuko direnak. Giro ezin hobea izango da zalantzarik gabe saio hauetan. Eskerrik asko Hortzi Idoate, Hernandorena bertsolari gazten sariketa aurkeztearren. Mil esker zuei. Heldu gara orain amaierara, laster izango gara bueltan.